Kaixo lagunok, eta ongi etorriak Lai Telebistaren laugarren saiora. Gaurkoan, lanerako prestakuntzaren inguruan arituko gara. Horretarako, Eneritz asko elkarrizketatuko dugu, bera baita arduraduna. Enpresa eta ikasleekin ere aritu gara hizketan beraien iritzia jakiteko. Beno, Eneritz, ongi etorri Lai Telebistaren laugarren saiora. Eskerrik asko. Saldu iguzu, zer da lanerako prestakuntza? Lanerako prestakuntza azaltzi ez da inerreza, baina saiatuko naiz jendeak ulertzeko moduan esplikatzen. Helbururika nagusixena da bizi osorako formazioa ziurtatzea. Bai langabezian zaudenean formatu zaitezke, baita ikasketak edukita enpresan zaudenean formatzeko aukera eskaintzen dugu, eta baita enpresan bertan beraien behar izanetara neurrira egindako ikastaroak antolatzen ditugu. Zerbitzu integral bat eskaintzen degulako enpresei. Diagnostiko bat egiten diegu beraien formazio behar izanak detektatzeko, horren ondoren formazio eskaintze eta katalogo zabal baten eskaintza dakagu, hainbat arlo jorratzen ditugulako Lehartiba ikastetxean, eta subentzioa edo eta diru laguntzaren kudeaketa ere Lehartiba ikastetxeak errazten dio enpresari. Eta horren bukaeran, baita ere, dakagu zen ikasle guztiak formatuta, borren lanboltza edo eta praktiken eskaintza luzatzen diegu enpresei. Zatoten nien Lehartiba ikastetxeetaz, pentsaten dut, etorten jaraz burura pertsonak. Da horren pertsonen harremanak. Ez dut ikusten ikastetxe baten moduen zerbizio bat, sino harreman batzuk, harreman onak eta eurekin zuekin konta aldana. Da hurbiltasuna eta harremana. Guretzat Lehartibaik esan nahi deu kolaborazioa eta batez ere etorkizuna. Eta horregatik kolaboratzen dugu eta aurrerantzean ere espero dugu horrela jarraitzea. Lehartibai para nosotros es un aliado para conseguir los retos que tiene ICA en un futuro. Bueno, para mí Lehartibai es un colaborador de referencia. En Renault Consulting ya vamos trabajando ya con esta institución pues ya 8 o 10 años. Siempre que pensamos en nuevos proyectos, pensamos en ellos porque siempre nos acompañan en nuestras locuras. Oin arte gerazio oso ona da, asko lagundu zue. Oin arte bentzat oso ondo, posik. Aurre zauen koordinazioa, jentik argizuesenak, en fin, experiencia oso politxera. Para mí Lehartibai es más que un centro de formación. Las personas que componen Lehartibai son verdaderas cómplices de nuestros procesos formativos. Entienden perfectamente nuestras necesidades y es muy fácil trabajar con ellas. Yo me llamo Regadi Requia. Me gusta mucho el curso. Sí, y muy contenta. Todo bien. Todo bien. Yo me gusta mucho mis profesores, aprender bien, hablar con mis amigos, con alumnos. Gorka Goikoetxean naz, ingenieritza teknikoko ikasketak inauzen mekanikako espezialidadean, da unibertsitatean beharren ibili ostean, langabezian gelditu nintzen, tratue ona, bai irakaslean parteti administrazioan da danean. Alex Azpiazuna, sondautarra naz, da, lanbiden entearitzen zelan kurso hau bana, orokorrin komodo zenturaz.